Ingo duguna da, txitxirio salteatuak datilekin. Kombinazio ba, ezberdin bat, eta era, ingo duguna lehenko hor txampiñoiak, ingo ditu salteatu, pixkat. Mm. Gero datilak zurituko ditut, bueno, zuritu, ezurrak enduko ditut bakarrik. Eta salteatuko ditu hor txampiñoiekin eta txitxirioekin. Eta gero lagun politaiteko erabiliko ditugu hemen dia galeperren arrautzak, egosiko ditugu. Eta galeperren arrautzak ez da ditu inoiz hemen egosi ditugun. Arrautza normalak 10 minutu behar dute, irakiten. Hauek normalean 3-5 minutuan egosita egoten dira. Irakiten dantzen denetik beti. Orduan lanean hasiko gara,